Kaixo, ongietorri Euskal Herria Bilduren bideo tutorial honetara. Seguruenik, dagoeneko entzun duzu zerbait Euskal Herria Bilduren komunitateari buruz. Herri eta auzoetan ari gara pixkanaka komunitatea osatzeko lanean. Azken finean, komunitatea Euskal Herria Bilduko kide sentitzen garen guztiok elkartzeko modu bat da. Alderdietatik haratago, koalizio bat baino gehiago baita Euskal Herria Bildu. Pertsonen arteko harremana da, eta hori saretzea da gure asmoa. Komunitate honek interneten ere espazio bat behar duela uste dugu. Bakoitzak bere ekarpenak egiteko, iritzia emateko, galderak egiteko, edo interesatzen zaion edozeren inguruan hitz egiteko. Bide honen helburua, komunitateak interneten duen espazio berri honi buruz azalpen labur batzuk ematea da. Zatoz gurekin! Gure webgunearen ohiko erabiltzaile bazara, ikusiko zenuen azken egunotan itxura eta edukia aldatu diogula. Honelakoa da orain Euskal Herria Bilduren atari nagusia. Hemen klikatzen badugu, Euskal Herria Bilduk egunerokoan egiten duen jardueraren informazioa ematen duen atarira joango gara. Informazio ataria esango diogu. Hau da, webgune zaharra esango genukeena. Hemen ikus dezakegu herri eta herrialdeek egiten duten lana, instituzioetako jarduna, edo sakonean landutako gai batzuei buruzko informazioa adibidez. Gune hau ez da berria, ezagutzen dugu. Itzul gaitezen berriz atari nagusira. Gune honetan, informazio atariko zenbait eduki topatuko ditugu. Hemen ikus ditzakegun albiste garrantzitsuenak adibidez. Eta honekin batera, komunitateari buruzko edukiak ere agertzen zaizkigu. EH Bildukide diren hainbat lagunen bideo hauek esate baterako. Esan dezakegu beraz, atari nagusia gainontzeko bi atariak elkartzen dituen gunea dela. Eta non dago ba komunitatearen ataria? Komunitatearen atarira sartu ahal izateko komunitateko kide izan behar dugu. Izena eman behar dugu. Oso erraz egiten da hori. Izena eman esaten duen botoian klikatu eta formulario hauxe betetzea nahikoa da. Formulario guztietan bezala, izartxo batekin markatuta agertzen diren atalak dira derrigorrez bete beharrekoak. Ohikoak dira, izen abizenak, komunitatean izan nahi dugun izena, kontakturako e-mail bat, eta noski, pasahitza. Hemendik aurrerakoak ez dira derrigorrezkoak, baina EH Bildukideak hobeto ezagutzeko baliagarri dira. Izena ematen dugunean, e-mail bat jasoko dugu dena ondo egin dela esanez. Eta arazoren bat egon bada ere, e-maila iritsiko zaigu. Beraz, e-mail bat jasoko dugu bai ala bai. Ez bazaizu ezer iritsi, begiratu bada ezpada espamean. Izena ematearekin batera, komunitatea izeneko lantaldean sartuko gara automatikoki. Baina honi buruz hitz egingo dugu geroago, lasai oraingoz. Beno, ba eman dugu izena. Hemendik aurrera EH Bildu kide gara, komunitateko kide gara. Aurrerantzean, komunitateko atarira sartzeko saioa hasi erabiliko dugu. Aurrean dugun hau da komunitate ataria. Ongi etorri! Hasieran pixka bat nahasgarria dirudi. Gauza asko ageri da hemen. Baina lasai, pixkanaka ezagutuko dugu. Hemen ikusten dugun guzti hau, erabiltzaileari buruzko informazioa da. Hau da, guri buruzko informazioa. Perfila, zein diren gure lagunak, ze pertsona jarraitzen ditugun, zein taldetan parte hartzen dugun, zein gertaera interesatzen zaigun. Bi eremu hauetan gertaerei buruzko informazioa ikusten dugu. Banatuta daude, baina lotura dute biek. Alde honetan, gertaera guztiak biltzen dituen egutegia ikus dezakegu. Eta beste alde honetan, datozen egunetako gertaerei buruzko informazioa, eta bertan parte hartzeko aukera. Eremu hau taldei buruzkoa da. Zein kategoriaren barruan kokatzen diren, zenbat jendek parte hartzen duen, orain azalduko dugu hobetoxeago taldeen funtzioa eta erabilera zein den. Eta azkenik, hemen erdiko eremu guzti hau. Komunitatean gertatzen ari den guztia agertuko da hemen. Komunitateko kideen aktibitate publikoa. Taldeetan ematen diren galdera erantzunak, sortzen diren gertaera berriak, komunitatearen bizitza ikusiko dugu hemen. Jada, pixka bat hobeto ezagutzen dugu komunitateko ataria. Eta orain, galdera. Zer egin dezakegu hemen? Hainbeste botoi daude, hainbeste tresna. Lasai. Ez dugu ikusten den guztia ezagutu behar. Ez dugu den-dena kontrolatu beharrik, ez da beharrezkoa. Begiratu dezakegu zer dagoen, kuxkuxatu dezakegu, eskaintzen dituen aukerak ikusi. Baina pixkanaka ezagutuko ditugu txoko honek dituen tresna guztiak. Eta komunitatea bera osatzen doan heinean, ziur hemen ere aldaketak egongo direla. Bai, bai, baina beno, zer egin dezakegu hemen? Has gaitezen hasieratik. Lehen esan dugu, izena ematerakoan komunitatea izeneko talde batean sartuko garela automatikoki.
Zer esan nahi du horrek? Zer dira taldeak? Komunitateko eztabaidak, ekarpenak, zalantzak, iritziak edo sortzen den edozer gauza antolatzeko modua dira taldeak. Edonork sor dezake talde bat, oso erraz gainera. Hemen klikatuta eta taldeak atalera joan da, taldei buruzko informazio guztia aurkituko dugu. Sortu taldea klikatzerakoan, kategoria bat aukeratzea eskatuko zaigu. Garrantzitsua da ondo aukeratzea, ondoren taldea kategorien arabera antolatzeko aukera izango baitugu. Zeri buruz da sortu nahi dugun taldea? Zein kategoriatan sartu dezakegu? Gure asmoa, gure herrirako talde bat sortzea baldin bada, adibidez, herriko gaiei buruz lasai eztabaidatu ahal izateko, herria kategoria aukeratuko dugu. Edo lonzeri aurre egiteko ideiak bilduko dituen talde bat nahi badugu, hezkuntzako kategorian sartuko dugu. Eta kategoriaren bat falta dela uste baduzu, esaiguzu. Hori aukeratu ondoren, taldeari buruzko informazioa jarri beharko dugu. Izenburua, loturaren izena, deskribapen labur bat. Hemen aukeratu beharreko zerbait garrantzitsua daukagu. Nolakoa izango da gure taldea? Hiru aukera ditugu. Guztiz irekia, talde itxia edo talde pribatua. Guztiz irekia bada, edonork izena emateko aukera izango du. Talde itxia baldin bada, edonork izango du parte hartzeko aukera, baina horretarako baimena eskatu beharko du. Eta pribatua baldin bada, talde horretan parte hartzeko jadanik taldeko kide den norbaiten gonbidapena beharko du. Hauek dira bete beharreko nahitaezko eremuak. Hemendik aurrera, taldearen izaera eta itxura pertsonalizatzen jarraitu dezakegu. Eta amaitzen dugunean, taldea sortzeko eskaria bidaliko dugu. Taldea ez da berehala sortuko, eskaria onartua izatean e-maila jasoko dugu. Eta taldea martxan dagoenean hor bertan agertuko zaigu. Ikusi dugun bezala, erraza da talde bat osatzea. Eta erraza da baita ere gertaera bat sortzea. Gertaera bat edo gazteleraz esaten den moduan, evento bat. Komunitateko kideekin konpartitu nahi dugun zita interesgarriren bat baldin badugu, gertaera bat sor dezakegu. Hitzaldiak, batzarrak, erakusketak, jardunaldiak. Gertaera bat sortzeko, taldearekin egin dugun bezala, hemen klikatuko dugu eta gertaerak aukerara joango gara. Hemen ezkerretan, gertaerak hainbat modutan sailkatuta agertuko zaizkigu. Dataren arabera edo kategoriaren arabera. Egutegi batean kokaturik ere ikus ditzakegu gertaera guztiak. Eta erdian, datozen egunetako gertaerei buruzko informazio zehatzagoa. Nola sor dezaket nik gertaera bat? Honetarako prozedura, taldeekin egin dugunaren berdina da. Hemen klikatu eta kategoria bat aukeratu behar dugu. Bete beharreko eremuak bete eta kasu honetan ere gertaeraren izaera aukeratu behar dugu. Publikoa, itxia edo pribatua. Hitzaldi ireki bat antolatu nahi badugu, gertaera publikoa sortuko dugu. Herri bateko batzar baterako deialdia nahi badugu, behar bada talde itxia da aukerarik egokiena. Herriko jendearentzako izango baita interesgarria. Eta oso gai konkretu bati buruz, lan bat egin behar badugu beste hainbat EH Bildu kiderekin, talde pribatua sortzea izan daiteke aukerarik onena. Hau da oinarri-oinarrian komunitatearen atariak eskaintzen diguna. Gune honen asmoa ez da frontoi moduko elkarrizketak sortzea, zuek galdetu eta Euskal Herria Bilduk erantzun. Izenak ondo esaten duen moduan, komunitate bat nahi dugu. Zalantzak baldin badaude, denon artean erantzuten saiatuko gara. Iritzi ezberdinak baldin badaude, eztabaida interesgarriak egongo dira. Kexak baldin badaude, entzun eta ikasi beharko da. Hasieran esan bezala, komunitatearen atari hau bera ere aldatzen joango da komunitateko kideek proposatu eta eskatutakoaren arabera. Denok gonbidatuta zaudete beraz. Eman izena eta sortu gurekin batera Euskal Herria Bilduren komunitatea.